Goizeko 9:04 gutxi, gaur bertan bukatuko da emigrazio eta erbestearen inguruko 19. nazioarteko kongresua. 11 bidelkarteak erbeste ala migrazioa ezagutu izan duen 11 lagunen ibilbidearen berri eman dugun hauetan, baina baita ere gaurkotasunera ekarri dute aipagaia harago doazen hausnarketen bitartez. Gehiago jakiteko gurekin da Josu Txueka historialaria eta 11 bidelkarteko kide. Egunon. Egunon. Bueno, zemuz joan da kongresuko lehenbiziko eguna? Bueno, joaten ari dira, oraindik ez da bukatu. Gaur ditugu azken ponentzia eta komunikazioak, azken saio, azken goiz nahiko intenso edo beteta daukaguna, baina bueno, ja bai, erditik aurrera ja goaz, eta esan behar dugu, nik uste dut, bueno, kongresu guztietan gertatzen den bezala, autoapologia egin gabe nik uste dut ondo doala, eta bueno, pues gora berekin, pues badaude komunikazio batzuk besteak baino hobekiago direnak, gauza berriak aportatzen dituztenak, ikuspegi berriak ere bai, eta badire beste batzuk, pues bueno, maila apalagoa dutenak, baina orokorkin ikuste dut ondo doala bai. Repasatuko dugu zer kontatu den kongresua, eta baita ere ekarriko ditugu ona, bertan aipatzen diren izen propio ezberdinak. Akaso deigarria izan daiteke, asteazkenean egontzen astapena, horre bertan Oscar Álvarez Gilak lotura egin zuen Ameriketako estatu batuak erbestearekin, baino eta baita aurrekin, erbesteko aurrekin, eta 76 rutarekin, ez dakit normalean, kutsu turistikoa duen ibilbidea dau, baino badago zer esana? Ez, bueno, bai, eta esatako hau zen, nolabait esateko gure ohiko kongresutan berrikuntza bat, berak egin zuna edo aztertu zuna, hain zuzen ere, ze nolako hurbilketa egin duten estatu batuetan erbesteratze mundu honetara, bait zinemografiaren bitartez. Eta orduan berak oso lan eruditua egin du nola izateko eta jorratu ditu ez dakit aspaldiko pelikulak taula, nun azaltzen diren esatako euskal munduarekiko edo euskal munduari buruzko adierazpenak, irudiak eta barez. Eta gainera hori hau nahiko zorrotza denez kontrastatuz errealitate historikoarekin eta hola. Eta nik uste dut interesgarria da, zeren hori da aztertzea hain beste garrantzia duen irudien mundua eta zinemaren mundua, nola esatako isladatu du neurri handi batean euskal migranteen eta euskal errefuxiatuen mundua, bai? Eta adibide batzuk jarri zituen taula. Baina nik nabarmenduko nuke hasierako saioetan gero Oscar Álvarez Gilak hain zuzen ere hemengo aldundian, diputazioan egin zuen sarrera hitzaldia, berak beste batekin batera egin zuen hitzaldi hori, eta bestea izan zen Ignacio Mendiola, eta hori da hain zuzen ere kongresu honek daukan ere bai berrikuntza, zeren gu ohituta gaude eta egin ditugun beste aurreko 18 kongresuetan jorratu dugu beti edo aztertu dugu beti edo gure talaia aztertzeko erbestearen mundua izan da beti talaia kulturala. Eta kongresu honetan ez bakarrik hori, baizik eta fokua nolait esateko zabaldu egin dugu, eta baita ere ekarri dugu kongresu honetara gaur egun suertatzen adien errealitatea errefuxiatu eta migranten aldetikan. Eta hori nik uste dut Oscar Álvarez Gilak esatako sarrera ekitaldi horretan ondo jorratuzun alde historikoa nolait esateko, irarganara bueltatuz, baina aldi berean ekarri genuen gaur egun suertatzen ari diren migrante eta errefuxiatuen egorak zera beste izlari baten bitartez, Ignacio Mendiolaren bitartez, hain zuzen ere. Atzo bertan gainera, migrazio erbeste eta refuxiatuei buruzko aragoko hausnarketak izan ziren aipagai. Zagit, esango zenuke 20. mendeko bizipenak gaur egun ere errepikatu egiten direnik edo garai bateko bizipenek gaur egunean kutsua badutenik? Bistan dago baietz. Ni atzo bertan, eren egun, esatako, etxetik atera hartu nun berria, eta lehenbiziko titular potente berriakoa, zen Netanyahuk bombardatu du, eta esan nahi dut,
denok daukagu aurrez aurre, zoritxarrez, ja informatiboetan jaz dute lehenbiziko tokia hartzen, Gazako tragedia. Eta Gazako tragedia ditugun irudiak dire, 39ko erbestearen irudiak, baina askoz haundituta, askoz larriagoa. Gazan, nolabait esateko, astero suertatzen ari zen Gernika bezalako bombardaketa bat, eta latzagoa, eta erbesteraldiak ez dire mugatzen bakarrik zera gaur egungo gerra horretara. Amerikan bertan, bai, nolabait esateko zera garai batean nolabait esateko aberastasun eta progresoaren kontinente horretan ditugu olako kontuak, murrua edo muga izten ari da, deportazioak suertatzen ari dire estatu batuetatik bertatik aginteak bultzatuta. Orduan, errefuxiatuen, migranten egoera larriagotu egin da. Europan bertan, esateako, gaur egun ditugu konzentrazio zelaiak, Grezian. Grezia da, historikoki, nolabait esateko, aintzinitako Grezia da, demokraziaren, demokrazia hitza hortik handator, grekatik, taula bai, nolabait esateko zehazka, eta gaur Grezian, Europako batasunak bultzatuta ditugu Lesbosen konzentrazio zelaiak, eta izan ditugu ulertzen. Orduan, gaur egun, zoritxarrez, egoera eta fenomeno horiek errepikatu eta larriagotu egin dira. Baitare erbesteaz hitz egiten dugunean eta baitare presentzia izan dute kongresuan ontziek, pixkatakaso bururatorri altzaigun erreferentziarik errezena eta azkarrena izan daiteke Habana Baporea Santurtzitik irteten, baina horre zehazki Jorge Txaumelek pixkate Aragoko fokua ere zabaldu du, ontzi gehiago egon ziren Habanaz gain. Bai, noski baiet. Guretako Euskal Herriko erbesteratuen zalantzarik gabe importantena eta mitikoena bilakatu dena da Habana ontzia, zeren esatako umeak kanporatzeko edo ateratzeko Bizkaitik taurrela, 37an 10-12 espedizio egin zituen, Frantzia aldera, Britainia hundira, esatako 4.000 euskalume eraman zituen Habana ontziak, baina gero izan ziren 39an ja gerra bukatu eta gero, hainbat barku, baita ere neurri batean mitikoak bihurtu direnak, errefuxiatuen munduan edo erbesteratuen munduan, Mesik deiteutakoa, Sinaia, Ipanema, gero Txilera, Winnipeg ere bai barko famatua, eske, bai, Europatik alde egiteko, edo gure kasuan Ipar frontetik, Bizkaitik, Euskal Herritik alde egiteko bide bakarra zen barkoa. Orduan, barkuak ziren, eta horregatik deitu dituzte, itxaropenaren barkuak, ez? Eta bai. Eta horre, aipatzen zenuen, enfokatu izan duzuela, zuen kongresua kultura eta artei ezberdinei, honek ere ontzien kontuak eman du literaturarako, esaterako, ez da? Noski, eske... Zoritxarrez esan behar dut, eta atzot ponentzia edo komunikazio batean Maite Goñik aipatzen zuen esateko. Gaur egun memoria historikaren inguruan egiten ari diren novela gintzan taurrela, erbesteak eta esateko berak aipatzen zuen konzentrazio zelaiek leku eskasa izan dute. Baina erbesteratuen mundua, garai batean, bai izan zuen, baita ere, izan zuen lekua alde batetikan lekukoek idatzi zutelako, enkaliente deitzen den bezala, nik buruan dut esateko, Winnipegko barkuan Txilera jundako anarkista batek, Fernando Solanok, idatzi zula, ez nahi zoritzen nuai izenburua, memorias de un... Bueno, baina iritsi bezain laster aterasun Txilen liburu potolo bat erbesteratzean kontuaz. Gero, hainbat erbesteratu konzentrazio zelaetetik pasata, Mexikora iritzi eta gauza bera. Marrazkilaria zena, esateako Joset Bartoli. Horrek egin zuen,
konzentrazio zelaietako marrazki guztien bilduma eta liburu bat. Eta beste idazle batzuk kontatu zituzten bere gauzak. Baina egia da, gaur egungo nobelagintzan, esatako hainbat pasarte edo hainbat gauza gerrari lotuta daudenak hartu dute lekua, bai? Baina erbesteratuen mundua gaur egungo nobelagintzan gelditu da pixko bat oain arte gutxenez baztertuta. Baina bai, beti izan du lekua literaturan eta horrela. Esan dezagun esatako erderazko literaturaren barruan oso importantea da horretan mas hauek egindako liburuak, bai? Kamposetaz eta hola, eta berak isladatzen zuen hor, berak izandako esperientzia Algeriako konzentrazio zelaietan. Algeria orduan badakigu Frantziako departamentua zela, eta orduan Frantziaren menpe zegoen Argelia, eta hor egundako esatako konzentrazio zelai oso gogorra, jerbakoa, jarri zuten Espainiako refusatuentzat. Eta mas hauek bere esperientzian oinarrituta idatzi zuen. Edo Pedro Garfiasek, edo Eulalio Ferrerrek, bai. Badaude, edo bazeuden orduan enkaliente, axo edo beroz egindako testigantzak eta liburuak. Bestalde ere, atzokoan, Ana Maria Izaskun, Roiz Gillarte izan ziren hitz egiten erbesteari buruz eta Mexikoari buruz. Gaurko gara egunkarian honen kronika daukagu. Eta gustatuko litzaidak, Mexikoari buruz apur bat hitz egitea. Ze ez dakit, irakurrita kronika, Jon Salgado lankidearen kronika, hemen aipatzen da, heldu zirenak Mexikora egozen ziotela, rojo eta gatxupin izatea. Arreta deitzen du honek, ez dakit, Mexiko orain artean agian apur bat mitifikatu izan dugu, erbestearen harrerari dagokionez? Ez, mitifikatu ez, eren egia esan Mexiko izan zen garai horretan estatu bakarra eskuzabalez eta ez oportunismoz nolabait esateko edo oportunismo ekonomikoarekin zenen esatako Venezuela. Venezuela hartu zitun errefusiatu gutxi batzuk, haien artean euskaldun desente, ez? Baina Venezuelakoek nahi zutena zen ekarri lanesku kualifikatua bere ekonomian ondo txertatzeko eta horrela. Txilen bertan, Winnipeg espedizioa antolatzen denean, bertako agintariak, naiz eta errefusiatu hoien alde, baita ere lehenesten zuen hainbat lanbide Txileko ekonomian parte hartzeko eta horrela. Mexiko hasieratik alde batetik, zenbakien aldetik izan zen eskuzabalena jokatu zuna, inungo oztopurik gabe den guztiak ongi edorriak, horregatik ez da mitifikatu Txileren, Mexikokoen Lázaro Cárdenasen jarrera eta harrera. Baina baita ere, klaro, ara iristin direnean, Espainiakoak nolabait izateko daukateia bertako jendearentzat ospe hori, gatxupinena. Gatxupin da, etorkin edo migrante ekonomiko bati dagokion izendatzea, pejoratibo, baina zeintzuk ziren gatxupin horiek? Pues hori, aurreko mendetatik, eta batez ere 19. mendean juten direnak Mexikora, jaun eta jabe dire, eta bertakoak morroi bezala tratatzen dituzte, eta nolabait esateko, horiei erantzunez, erabiltzen dute izen hori, epiteto hori, gatxupinena. Eta, gerta daiteke ere bai, errefusiatu hoien kontra baten bat baldin bazegoen edola, erabiltzea hori, kategoria hori deskalifikatzeko edo iraintzeko eta horrela. Baina Mexiko gobernuaren aldetikan eta sektore haundi baten aldetikan, da hori, hobekien jokatu zuen herrialdea. Frantzia baino hobekiago, noski, Britania handia baino hobekiago, eta Amerikari dagokionez, ez zuen inungo oztoporik alderantziz, eta horregatikan espedizio handienak Mexiko aldera izan ziren, 19. Bai? Harrera, ona izan zutelako. Gerran bertan, esateako, Mexikora juten diren umeak, los niños de Moriela ditutakoak dire, hori, salbuespen bat, Amerikan dauden mutiko edo neska adin txikikoak eta horrela, herrialde bakarra da Mexiko, gerran bertan, ez?
ez Argentinan, ez Venezuelan, eta bueno, aipatuko nuke esateko zentzu kontrario, nolait esateko, Santo Domingo kasua. Santo Domingo naizun, ora esan zun horko diktadorea, Trujillok, bere arraza zuritzeko, hainbeste beltz eta mulato eta hola zeuden, eta berak esaten zuen ongi etorriak errefusiatu horiek, zeren balio izango digutela, zera gure arraza edo herrialdea, nolabait izateko, hori zuritzeko, bai, eta bueno, izan zen diktadorea zen, eta iritsi bezain lasterara iritsi ziren errefusiatuak taula, gehienak ospa egin zuten Venezuela aldera edo Mexiko aldera, zen ikusten zuten hori zela diktadura bat, eta bueno, eta jarrera hori zen erabat oportunista, nola izateko. Mexikok ere ondo egin duen gauzetako bat ere bada memoriaren lanketa. Seguru nago ezagutzen duzula memorikamexiko.gov.mx webgunea, han bertan daude milaka eta milaka erbesteraturen gutunak Estatu Frantseseko Mexikoko enbaixadoreari eskatuz Mexikora joateko baimena. Oso gutun hunkigarria daude hor bertan, eh? Bai, eta esatako Mexikon Instituto Nacional de Antropología Histórico delakoan, hor dago esatako horko jareko artxiboa eta errefusiatuak sartu ziren, Mexikora sartu ziren errefusiatuen txostenak eta oso artxiboa beratza. Espainiako artxibo nagusian edo Salamankako artxiboan, baina dokumentazio askoz aberatzagoa da, arajun ziren hori 10.000 inguruko personetaz. Eta esan nahi dut, gorde egin dute, eta bai. Eta injustu, akaso bortitzena izan daitekena da, lehenbizi, begiratu, ea nortzuk izan diren Hego Euskal Herriko kontzentrazio esparruetan, interneten begiratu pertsona hoian izena bizenak, eta ikusi astebete bi astelenago enbaixadoreari eri zitzaiela baimena eskatuz erbesteratu alizateko, eta baten bat gero exekutatu eta guzti. Bai. Ni esateko, aspaldianik egon nintzen hor Mexikoko artxibo horretan inabe delakoan, eta hor zeuden dosier horietan azaltzen zen, nolabait esateko fitxa handi bat, eta askotan hori, en qué campos de concentración ha estado, eta aipatzen zituzten, eta horrela, eta bai. Azkenik ere, gogora ekarriko dugu gaur itxiko duzuela kongreso, eta zure azken hitzaldia izango dela, Euskal Haurren ikaskuntza erbestean, baduzu zerbait aurreratzerik honi buruz? Bai, zeren, guk jorratzen dugu batez ere hori ikuspegi kulturaletik erbestea taula, eta zer esanik ez jorratu beharko genuke irakaskuntza mailan zer izan zuten ume horiek erbesteratu zirenean, zen ume horiek atera ziren hemendikan erbestera, pentsatuz, eta horra esaten zuten, kolonia bezalako egonaldia egingo zutela, hilabete pare bat, aurrela, eta errepublikak irabaziko zula gerra, eta berehala bultatuko zirela, baina ez gelditzu ziren urteak. Eta urte horietan antolatu zituzten leku askotan, ikastetxeak, eta orduan irakaskuntza hori, aurrera eraman zuten, erbestean, daukan, ezaugarri guztiekin, esan nahi dut, nola eutxi esateko euskal identitateari Frantzian, baldin eta zaude hor Frantzian, eta ez baduzu ikastetxe propiorik, edo ez baduzu ikaslerro propiorik, errefusiatu asko esateko tokian tokiko eskolara jun behar izan zuten, zen ez ziren egon bakarri bilabete, baizik eta bizpairu urte, eta hori dana egin behar da. Inglaterrara esateko, jun zirenak, 4.000 ume, hoiekin jun ziren 200 andereño irakasle eta horrela. Orduan, bazegoen asmoa ume hoiek hasi eta ezitzeko eta azkenean hori jarri beharren izan zituzten leku guztietan, edo leku askotan, zen gero egoerak aldatzen dire, Errusiara jun zirenak ere bai, esateko horiek izan zuten hezkuntza berezi bat, zeren oso ondo hartu zituzten Errusian, bai, eta berehala Espainiako irakaslekin batera jarri zizkieten ere bai Errusiako irakasleak ta horra. Eta sustatu zuten beraientzat las casas de los niños horrela ditzen zioten, ikastea ta horrela. Eta esatako guk elkarrizketak egin ditugunean Errusian egondako jendea,
jende guztia, ja, adinekoa dire, gelditzen direnak, 90 gora eta hola, baina eskertu zuten edo eskertzen dute oraindikan Errusian jasotako hezkuntza. Goi mailako hezkuntza, esateko emakume asko bihurtu ziren Espainian hori ezinezkoa zen. Guain dela gutxi arte, nola izateko, pues beraiek, zera, ingenieritza, ikasketa goi mailako medikuntza, arkitektura, eta horrela, posible izan zuten. Orduan da, komunikazio apal baten bitartez, hezkuntza, erbesteko hezkuntza mundu honetara hurbilketa egitea, alde batetikan, horretuz, eta, bueno, eskertuz, esateko, hori, martxan jartzea olako kantoak. Ume horiek izan zezaten bere hezkuntza eta ez galtzea denbora eta horrela eta baizik eta formatzea. Eta alde horretatik, bueno, nik uste dut eredugarriak izan ziren baldintza txarrenetan ere, zera hezkuntza kontu horiek martxan jartzea eta garatzea. Gehiago jakiteko, gaur bertan joan berko da, goizeko 10:00 aurrera, Carlos Santamaria liburutegira, hemen Donostian, Euskal Herriko Unibertsitatean. Josu Txueka, mila esker, errealitate hau, gordina, bezain unkigarria den moduan ere aurkezteagatik. Bai, mila esker zuei.